Atzo jaso genuen mezu bat, non agertzen da, jerenak prest dagoela pagatzeko 4,5, IPC-aren 4,5, urrengo hilabetean. Baina ez dugu onartzen, bertan ez duelako, ez delako sartzen, ajerenatik kanpo dauden enpresak, eta ez delako gure nahi guztiak azetzen. Ez da 6,6 eskatzen duguna, gehi bajak eta asuntos propioseko egun horiek. Eta batez ere, pues, kanpoan utzen ditugulako gure kideak diren beste enpresako langileak. Garbiketetako langileak, zein, bueno, ajerenaz kanpo dauden langile guztiak. Horregatik oso zerre gaude eta ez dugu utziko halako mehatxurik, ez da gure grebak boikotatzeko intentziorik edo saiakerarik. ¡Ocupazuek! ¡Ocupazuek! ¡Ahora vos! ¡Es esto! ¡No se apoyó! ¡Talla! ¡Es esto!